Goiko distirari gabe doakio ura, baina oraindik ere zati eder bat geratzen zaio eta lehenbiziko aukera gaur bertan non eta Gernika Jaialai pilotalekuan. Nor sartu da Goiko etxea eta RBS saietxetik atzeratu, baina kanporalde egin dio. Ibol Baskeren datuak dituzue, 26 urte ditu bidartarrak. Pilotaria. Dime. Busca. Ahí, Gael. Contigo. Apurtarren arteko lehia izango dugu beraz, atzeko kuadroetan. Aire, libre todo. Bai, eta bi atleti oso ezberdin, Xabier. Ondo esasun gune, etxeto oso pelotari segurue, kantxasko kubritzen da bena. Ez da hain jotzaile, baina, bueno, badaki kantuk dominetan bebai, eta bestaldien Baske, jotzaile hau esan daigun, agresibu haue, ez hain segurue, ez galtzaile, baina ez hain segurue. Eta interesgarri zizema berzein gainditzen den. Atzeko kuadroetan nagusitzen denak. Aurrelariari jokoan sartzeko aukera gehiago eta hobeak emango dizkio. Ea bada, lehia horretan zer gertatzen den. Nikolas Etxetoren datuak ikusi dituzue, 33 urte ditu. Goiko txaparai bete-betean joanako pilota horren ondoren, lehendabiziko tantoak horrientzat bana Xabier Barandika hemen goxea da, Gernika Lumokoa, 32 urte ditu. Metro bat eta 80 zentimetro, 80 kilo. Garai batean proportzio perfektua esaten zitzaion horri. Julian Retegi ere, metro bat eta 75 zentimetro, 75 kilo. Bai, hori da, ez. Holan entzute zan, bueno, horre gero variable ezberdin asko sartzen die, baina bai, bintzet, alturaz daukuzuen zentimetroek eta daukuzun pisue, horekatute badaz, gitxitsua gehitzua, baina bintzet horre nahiko ondo biliko zarin txinela. Buscare, vamos. Goiko etxearen sakea. Venga. Amarrean jagia. Ongi kendua. Etxeto Gerrebesez. Atzera. Libre. Goiko etxeak atzerago ongi Etxeto. Voy. Ay, perdón. Utzi behar. Eraman Xabik. Goiko. Ongi joan da pilotaren bila. Punpagoran arazorik gabe saskiratu du. Eta gero garrean. Eta gurutzatuta. Bai, eta aurretik pelana oso ondo dago. 10 kuadruen pelota bi hartu ditu. Lehen partida aurretik berakinen berbaitzeko aukeriuk eta oso gogotzu daula ezagozte. Emaitzaldetik uda nahiko kaskarra itzen dabil, baina horrukondo atzien edo molestiza txikin batzuko dukezela ezagozte, eta horrek momentuz bintzet juako zela ezagozte, eta oso gogotzu torri dela, eta berre hemen gaur irabazi, eta Gernikako Gran Eslameko semifinal da sartzi lortzen daben. Ea. Ukondoko arazo horiek gerrarik ematen ez dioten gaurko partidan eta ondoren jokatu beharko dituenetan. Azterrari txatxikazi joan pilota hori erreboteatu Barandikak barrura. Atzera Baskek. Aire, libre. Sino. Jaso Barandikak, Goiko beste aukera garbi bat, beste txapagaineko bat. Pentsa nondik jo duen, eskuz jotzeko ere oso aurrean zen. Bi kuadroan, bat eterdian. Bai, oso aurrien hartu da guztakit. Gero perape hartzen da benetik eta botatzen da benera, inertizia horrekin asko aurreratzen da.
bitxu, 3 kuadruen hartu dau, Sartu 3an egin du. eta bota bixen. Da hortik, tanto ez itxe oso gatsa da. Baina, tanto honetan meritue bazkeri momentzeu oso pelota cada una bota aurrekue, garandikai errebote gatxo bat ipini hotze da ero. Iñaki oso ondo funda pelotian bi eta zora garria maitxu dago. Eta orain arte piloteo nagusitzen ari dira gorriak, pilotak hotz daude, errebotera heltzeak ondoren aukera ona izatea dakar, eta errazago heltzen ari dira. Bai, eta bazke jotzaile hau, ez lehen ezautena. Golpe geisha dauke, eta hori aprobetxau bidabe hasiera honetan bintzat. Goikoren sakea luze egia. Bakizue, gehienez, 5 pasa egin daitezkeela. Hortik aurrerakoekin, zuzenean, tantoa aurkarientzat. Sartu egin da Barandika eta txokoan argi utzi du. 2 eta 3. Eta hau da, Xabik, uda honetan hobetu da ben joko puntu bat. Bai Wintersien, bai uda ziren batema izaten izan izaute. Erremate gitxitzen da bela, ez dela tantu amaitza juten eta aspaldizon asko zera sokorrago ikuste dugu eta beran frutuek ikusten dabil, emaitza oso hona lortzen dabil. Ez dago zalantzarik, beste arrisku bat. Lehen goto baina gorditu. Prestaketa fisikoa, hanka harinak, defentsa. Baina horri errematerako grina eta gaitasuna gehituzkero. Pilotariz hazi egiten da noski. Sake luze egiaren ondoren, bigarren aungi gurutzatua. Eskumaz etxeto, 12. Ongi goiko. Ongi Xabiere. Errebes ez baske. Eta ezker horman sartu du Nikolasek ezin saskian errenditu. 4 eta 2. Begira. Ezker hormatik irten zaio, baina saskitik ere bai. Bai, hor justo noz urtengo da, zelan urtengo da azmetista dana erretza izeten eta etxeto peni hartu dauz, baki pelota horrek sartzeko gai dala, baina utze itxeko bai eta kasu honetan hori pasau da. Beste sake luze egi bat eta partida hasi besterik ez da egin eta dagoeneko 2 pasa. Vamos ahora. Buscare. Bado Iñaki. Motzean ongi. Atzera etxeto. Abajo. Busca. Aire. Aire tú. Venga, aire. Venga. Eutxi. Chino. Mira. Ven. Erreboterako utzi dute. Voy. Bien. Barandikaren errebotea oso ona. Eta Baske. Yo me quito, Sí, bueno. Venga, vamos. Karru lertzean. Vamos. Txiki bat izan da. Bueno, juntos ahí, vamos. Bi urdinen artean erdi despistatuta harrapatu ditu. Hortxe duzue, baina errebotea da raio du Gernikarrak. Bai, da, Baske oso ondo funda. Mote ban, igual ez da helduko, baina heldu sobra gain da, baina ez da usartze lortu. Aire, libre. Contigo. Aire. Tibor Baske. 11 terditik. Dentro. Libre, de lado. Aire. Arazorik ez. Barandika. Aire. Levanta. Chino. Ongi Baske. Voy. Bien.
Ahí, Tibó. Venga, aguanta ahí. Si no, sale. Errebotea. Barandikarentzat. Venga, ahí para adelante. Aire, si no. Eutsi. Voy, aire. Goikoetxea sartu da jokoan. Libre, libre. A los dos. Ven, tío. Ongi Etxeto. Aire. Goiko, 8 orain. Aire, libre todo. A los dos. 8. Ven, voy. Venga, ahí. Aske amarretik errebesez. Ahí. Venga. Aire, Tibó. Voy, si no. Aire. Barandika. Aire. De lado. Ez dago erraza, errebotean sartzea. Ez, pelotie pixkat bajutxu edala Aire, emoten Tibó. dago, Venga, eta otra. heldu ezin edabiz. Bien, bien, bien. Eta Baske beste pilotak garbi bat utxe egin du. Hau, orain artekorik eta garbiena. Eso es, hablando, Sí. Eskumaz. Venga, vamos. Inolako eragozpenik gabea zuen. Vamos ahora, Nico. Kuba denbora eman dio, hortxe duzue, baina ez du asmatu. Launa. Sarke luzegia, Xabik ere bigarrena du. Gero elkarrentzat ez dira beste zenbait adinako mehatxua, alegia... Ez die bi aurrelari errematatzaienetariko epe. Alegia bost pasa eginda iritsizkero partiaren azken zatira, zenbait pilotarekin arriskua handia dago, bi hauek ez dira hain sartzaileak ere, hain errematatzaileak ere, baina beti gutxiagorekin heltzea hobe. Beno! Pilotaka da ederra, eta Etxetok ezin. Bai, eta tentzino hori beti aldien egun duzu, ez? Naitxe aurkaritxe sartu inbezu lau eta zazpila mitxartien. Baina, bueno, aurrelari bisek oso itxute da, Ameriketan urte asko jokatu dabe kineletan ez da pasaitzeko aukeraik, eta ez totpetetan horan arazo larririk eguko da benik partiu guztixen ziren. Amarrean pumpa. Ongi gurutzatua. Contigo. Ven. Pues no. Ara. Gelditzu inda. Mira. Ez zuten halakorik espero, ez Goikok eta ez Baskek. Mira, te he pedido. Baina Dime, voy ahí. oso labur geratu da pilota hori gehiago. Rebotien, gora urten biarri, bera urten dago. Venga, vamos, Ahora, venga, venga. Baina Goikok berea da esan dio, ago lasai. Ez du gire errua izan eta. Bosna, motz-motzean gurutzatua. Aire, voy, si no. Venga, arriba. Errebotea Barandikarentzat, errebesez barrura. Eutsi. Ay, tío. Está fuera. Etxeto eskumaz, atzera. Aire. Creativo. Aire, voy si no hay. Aguanta, Aire, voy si no. Aire, Sale. libre. Abajo. Aire. Mucho. Ongi Goiko. Aire. Mucho. Aire, voy si no. De lado. Aire. Ondo. Bai. Baina jaso. Goikoetxea, lauterditik Ormabikoa, bikaina. Oso ongi eutsi dio. Azken unera arte ezkutatu egin du asmoa. Eta gero oso ongi gurutzatua, abiadurarekin, erremate ederra. Baina meno onda galkue, aurreko pelotakadan Baskek oso pelotakada hona gojo dau. Ez dakit hor Xabi ikutzera heldudan edo ez, baina, bueno, gero pelotie Etxetok erunarren Goikontzako oso tanto amaitzeko aukera ona lagautze eta ez dauparkatu sumaiko aurrela etxek. Vamos, venga. Goikoren sakea.
Libre. Los dos, los dos. Ven. Voy. Bien. Negativo. ¡Sale aquí, adentro! Está atrás. ¡Tuya! ¡Aire! Saietxetik atzera, ezin pasa. Atzera Barandikak. Libre ahí. ¡Aire! Está atrás. Xavi. Aire, Tibó. Bien. Mucho. Zaila sartu du. Hoy si no. Dentro. Errebotea Barandikarentzat. Ona. Negativo. Libre. Pilotaka da ederra hori ere eutsi Nikolasek. Voy. Venga, otra ahí. Ahí. Contigo. Ven. Aire. Jubi. Ormabikoa bikaina. Eta urrundik egina izan da, Baina zelako ondo zabaldu da ben. Mucho Iñaki. Aurrekoa ere Ormabiko erra izan da. Baina askoz ere errazagoa, askoz aurrera gotik egina izan da. Eta angulo gexakin kantxa erdira guatik bota dau, eta antik beti da erretzau zabalera itzez. Oinguen oso barrutik bota dau, eta hor barrutik zabaltzie pelotie gatxau da, bitxu, esker hormatik zegoen da, 2 metrora. Bikaina izan da Ormabikoa. Vamos, vamos, seguimos. Dame, dame. Seguimos. Goikoetxeak egin duen laugarren tantoa izan da. Lehenbiziko biak txapainean moztuta egindakoak, ondorengo biak biparetaz. Bien. A ver, Cambia de tiempo. ¿Qué tiempo? Barandikak berriz bata Tiempo. errestoan egin du. Bestea Tiempo has pedido. Cheto, Tiempo. con pelota. Zazpi eta bost. Esta nota, la de ellos. La de antes. Está bien, está bien. Vamos. Goikoren sakea. Venga, venga. Aire, los dos, activo. Ven. Aire, venga, ahí. Atzera basko. Ahí, ahí. Vale. Está atrás. Contigo. Go. Venga, del out. Dudamuda hundiarekin joan da hor pilota horren bila. Perdón, Hankaioko hundiarekin. Eta nahiko atzien gatu jako hor, pasauteko pelota Bien, bien, Tibo. gatxau izaten die, bai uste bixen artiraz mau eta baitxe gatzeko ez, eta hori gatuako ez, pixkat aurratute harrapo dau, Xabin reboti oso bana izen da, Josh, bajatu. eta ez da ondo kolokau. Eta ikusten ari gara, golpez gehiago bai, baina Vamos. sendotasun hori ez dela etxetorena. Bai, lehen ezatzutena, Parecida, bueno, hau beste modalitatetan pasetzen da, Iñaki. jotzaile hau edanak, harin Nueva, horrendoa beti galtzen da, parecida. pelota mateo beste Lo gisa, mismo. eta kasu honetan be pizkat hori da, ez? Etxeto ez da guain beste joten, atzera heltzeko gai da, gaur ikusten gabizen moduen, baina oso pelotari seguru da, kantxa asko kubritzen dau. Veterano hau ebe bada, ez? Tranquilla hau ebe jokatzen dau, Baskek azelerau amon jokatzen dau, nerviso gehisa dauke, eta horrek askotan erutotzen bai domineta, baina bai beste batzutan pelota gehisa galtza. Eta batez be hor eskuman dauke horre inseguriade pixkat edo ez da hain fiabile ondinok. Aire, dos. Zabalerako bide hartu du pilota horrek. Entiendo, no. Eta Bam, bam, bam. suerte puska batekin. Mucho, Nico, Venga, Tantoa bien, Tibo. urdin. Entendido, no. Inakik bestot sartzeko ezautela, Josh, venga, vamos. Baskak lagetzi ebe erabaki dau, gero hor bronka txikitsu bat edo botautze. Hor du die bau bezu sartu imiozu pelotia. Bazen gainera. Hoy si no, Libre. Orain pilotaka da ona. Goikoren aukera. Atzera. Txitxaka. Eta bikaina gainera. Bost egindako baditu dagoeneko. Aurrelari Zumaiarrak 8 eta 7 lehenbiziko etenak dira. Aurretik, tanto batez aurretik heldu dira. Gorriak aurrera janire. Roberto leku daukat hemen ondoa. Zelan doa partidua oso parekatua. Barandikak eta
etxeto atzetik hasira markagailuan, baina lortu dute parekatzea. Bai, hasieran tanto batzuk hartutxo aurretik, eta partido ederra asko batzen laurak, eta emoten daue partido gogorra izango da lau. Behar dute Goikoetxeak eta Baskek txartela, irabazi beharra daukate, zelan ikusten duzu, posible izango dute edo? Ni neuk pentsatu dut gaur Goikoetxeak irabaziko da, bela. Az hauxe pertzein mintu dakat, Goikoetxeak irabaziko da, bela. Zuri seguro gustatuko litzaizukela hor barruan egotea, orain arte aurten ez duzu aukera izan Gran Slama jokatzeko, baina Hondarribin, bai, aukera izango duzu. Bai, egiz izan gogo handu ixe deuket jokatzeko, aukeri mondabe mondabe aukera bat, eta suerti duki dugu, finala irabazi egin duen atzo, eta hoin Gran Slamin, da honekin jente guztikin, ilusini handi ixe deuket jokatzeko izan. Bueno, gozatu partiduaz, mila esker. Eskerrik asko zeberi. Roberto Lekue gustura aurrean duen aukera ilusio eragile horrekin. Eta Goikoetxea ikusten du. Gaurko partida honetan garaile. Beste tentsio puntu bat du partidak noski. Gorrientzat nahita ez irabazi beharra dute Goikoetxeak eta Baskek. Eta Barandikak eta Etxetok berriz, gaur galduta ere, bi eta huts galduta ere. Finalerdiak jokatuko dituzte, baina gaur jokorik irabazten ez badute, bi eta huts galtzen baldin badute, bigarren geratuko dira. Eta horrek esan nahi du, Olaran eta Lopezen kontra jokatu beharko luketela finalerdia. Bai, hori da, ez. Bueno, ez topentetan aurkarisek ilegitzen ibiliko dinek bat ezen besti ez, bigarren gartuko dinepe edo Erkiagaleke edo Bezkotxe Zabala, aurkari oso gogorrak izango dibizeta, baina beti lehenengo gatzie hobeto izaten da bigarren gatzie, baina sosegaitxik aurkarisek gatzen da bigarren bai beste grupuen, eta seguruna bisek nahi da lehenengo batu, eta gero beste urdinentzako jokuen egon beste puntu bat da Goikoetxea eta Baske elimineti bai, azkenean konsidera gualdozuz bikote aurkari oso gorra finalera begire, eta ez duzu, Baskadan irazen gotziet eta gatzi daukela jakari. Alegia, hauei irabazte baldin badiegu. Kanpoan geratuko dira, eta finalerako ere nahiago ditut. Ormaetxea eta Aimar, Goiko eta Baske baino. Hori zen zure irakurketa. Bai, hori da, ez. Gero ez daukela zetan llegau, ez. Izelik beste semifinalien Olaran eta Lopezen kontra galdu, eta Olaran eta Lopezen kontra jokatu dizu. Baina, bintzet, aukera hori hor da, maigainen da, eta Goikotxea bat kontra neukitxe baino, igual nahi dabe. Ormaetxe bat eukitxea urtengo gudan gitxea jokatzen da biela. Ikuspuntu hori be euki aldabe gaur urdinek. Ongi, Baske. Activó. Ahí, de libre ahí. Venga. Ahí. El activó, venga ahí. Libre todo. Eta oraingoan pilota garbia Etxetok beste lapurtarra galdu du. Bai, eta oso akats arraru eberan. Bien, Nico. Venga, a tope, Seguimos otra vez. Hay que seguir, Baina horrek ies egin dio, begira. Hori sartu du. Desentez gatxa guzana. Asko zailagoa. Eta gero berriz begira, ze pilotatan utxe egin duen. Va, seguimos, Uztai aio eta kanporrako bidea hartu du pilota. Bederatzi eta zazpi. Luzegi. Hirugarrena. Vamos, Nico. Vamos. Sea.
Timo, contigo. Voy. Bien, venga ahí. Aire, libre, libre. Etxeto. Lo mismo. Venga ahí. Aire, si no. Mucho. Aire, Timo. Venga ahí, voy si no. Bien. Aski amabit erditik errebesez. Libre, libre. Bien, bien, vamos. Bueno, hau bai ez dela bat ere oiko. Bien, vamos. Eso, venga. Zerbait baldin badu sendotasuna, firakortasuna du Nikolas Etxetok. Baina pilota garbia galtzen ari da, orain bi jarraian gainera, biak kantxa erdiko pilotak. Bata errebesez, bestea eskumaz. Eta 3 tantoren aldea. Bai, eta ja, zetan altura honetan alde desente da. Venga, sigue ahí. A ber, gorxek aprobetxetan da. Aire, Timo. Voy si no. Lo veo. Dos. Edarra. Bai, errebote bikaina izan da goikoan hau. Sin dejar, vamos. Bien, Bajatu ere jotzen. Mucho, Iñaki, mucho. 11 eta 7 eta orain arte Venga, bien. Ahí, muy bien. Zalantza, izpirik gabe, Zumaiarra izaten ari da, 6 egindako baditu, galdutako bakarrarekin. Eta aspaldi honetan Barandika protagonismorik bat ere gabe. Bai, bape barik, ez, bazke dabil dominetan, baina estabil rebotera be asko aieretan, Etxeto izartu dira itxen dabiz, eta gero, Iñakik be aukeri daukenin ez dut aukeri dimoten Barandikai defenditzeko, eta ez dugu apenas ikusten. Frontizai begire bintzat oso gutxi, eta rebotien be asko ez. Atzera Goikoetxeak errebesez pasa eta tantoa gorrientzat. Zazpina berdintzea lortu dute urdinek, baina orain 5 tanto segidan eginik. Maltan bera jartzea lortu dute lehendabiziko joko hau. Begira. Hor buruti pasatzea bat da. Baina gero egiteko egurra behar du. Honek izan oraindik ere. Bai, indar faltarik ez da gorputz horretan. Goiko pumpa laster ezin izan du, baina beste aukera bat izan du Baskek eta jaso. Ez du nonbait pilotarik ukitu. Eskuinez atzera. Goiko geraman erabat defentsan dabiltza. Eta Etxeto Ormabikoa kanpora. Ne. Aukera galantak izan dituzte ba. Defentsan pilota zailak eramaten ari behar izan dute eta txapa gainera eraman besterik ez gainera. Baina hor Barandika aurrera joan den horretan ikusten zen oso aurrean eroriko zena pilota hori. Erdibidean geratu da eta gero Nikolas Etxeto ere ez da bat ere txukun moldatu behira. Oso txarto gainera, ez da atzelarixe da, ez da gutxute jokaldi horri botatzera da. Egize da ez da la lehenko aldixe, oso aurrera joten da nien normalien botatzen da, baina zorroaban tantu jarraitzu. Baina eukitzu eukerak eta ez ditxo, pero Xabik eskumiaz hor 5 kuadruen eukideu peloti eta ez da guazmau. Konfizantza barik zeuguzazun ez, jokoz kanpo sentiduko da, eta jokoz kanpo zauzen ingero tantu lehenko namaitzi ez da bat berretza izan. Errazen du da Goiko eta gero txapa gaineko bikaina berriz ere eta Etxeto. Etxeto honek ez dirudi Etxeto. Etxeto momentu honetan dago ja zetau amaitzien aiot. Partidatik erabat irten da ikusten. Aber errezetet irautzauten bigarren zetera begire, baina zet honetan nintzat ja lanerako ez dago. Hankazulo ikaragarriak egiten ari da orain, aurreko tantuan. Aurretik bi jarraian bi pilotak garbi galdu, gero orain urrengo tantoan egin duenaren ondoren hau berriz, Ormabikoa aurkariari pilota garbia utzi eta 14 eta 7
eta 7 tanto oso denbora gutxien egin dituzte gainera. Erraztasun handiak guztiz ezoikoak ematen ari. Kanpora. Eta Barandikak hemen etxian egindako jokaldi ere kanpora joan da, eta orduan Nikolas Etxeto askoa erantzi eta bere mutilaren gara, bere aurrelariaren gara, hori esan dira. Bueno, barkadak, antz dezagun hau, reset eta ea orain hori lortzen duten. Bai, eta bueno, seteka da partidu hau, eta hau amaitzu da, bihar zeta irabazten mogu berdin duten mogun gauz, orduan, bueno, seguru horrengo da bela berba, tranquiltzen dan batez be, eta bigarren zeta hasieri oso garrantzitsu izango da. Halaxe izango da, bai. Eta gaurko bigarren partidako protagonistetako baten ganagoaz. Unai Lekerikak arazoak izan ditu Donostiako finalean min hartu ondoren, baina itzuli da eta ustez behintzat arazoak antzita aurrera janire. 2 hilabete iaia pasa dira Donostiako final horretan min hartu zuenetik. Zemoz dago zure kuadrizetza? Ondo, oingo aztien martitzinin San Juan de Luten eukinaren partidue, da izan min barik amaitu zen partidue, da espero gaurko partidue ondo jutie. Zuretzako egun berezia izango da gaurkoa, ez? Itzule Grand Slam batera eta gainea etxean. Bai, oso egun berezize, gainea oingo urtien pentsetan eren abela jolaztuko auto de txapelketie, ze justo torneo baino azte bete harin hau, biharritzeko partien parea pintxatu igarrena zen eskerreko izterrien, da pentsatzen berri horrek aidatu ekin abela, baina bueno, fizioa jo nintzen eta fizioak erazten da nando dagoela, eta hori martizien lehen zanten moduen partien oso ondo zentu nintzen, eta bai, eta oso berezitzea, Gernike herritarra neurrien kuadri neurrien da jolaztia, así que ia partidu politzek urtean deuen, da semifinal eta klasifiketan garen. Semifinal horietarako, bai, irabazi, bai, ala bai. Bai, horiak gaurre irabazin bida, irabazten duen taldiek eurra ziduk eta galtzen duenak kanpoan geratukoa, así que bueno, aritzaz izan ondo daten azte kantza barruen da kantza kanpoan, eta guak ze jokuen bigun, eta espero gu semifinatako txartela atatia. Mi esker eta sortzean du nahi. Bale, azueri, eskerrik asko. Unai Lekerik gabe askoa. Gernika Lumoko atzelari bizia. Oso da bizia eta bizitasun horrekin jendearen gana heltzea lortzen du eta gehiago hemen noski. Erkia gaundiarekin jokatuko du gaurko partida hau. Erkiagak Ibarluzearekin jokatu zuen lehenbiziko partida. Gaur atzelari titularra izango da. Bai, eta izenez bilurre motzen duen bikoti ez. Nik ez dauke zalantzaik gaur egunarit Erkiaga dela aurrelari honena. Azkenengo 2 urtitako emaitak ikusi besteik ez dau. Eta Unai Lekerika atzien lehen etxeto baitzik esan duguna antzera. Maiaz ondo bada eta arazo fizikorik ez badauke, atzien beralako atzelari oso gutxeaz, eta batez be fronto honetan, ez? Zuk izazun etxien jokatzen dau, beran padrilla oso etorren hemen animetan, beste punto batekin jokatzen dau frontoi honetan. Eta izen ez bintzet oso bikotean bizitzen dago. Opalaster bikain Etxeto. Bi. Horma bikoa, ez da zabaleratu. Hori bez. Barandikarena ere ez, eta orain komeria. Atzera Goikok, ez du pasa! Aurreko aukeretan denetan asmatu du azkenen gorretan ez, baina hemen zabalera jokaldia eta tanto doktore. Ederra benetan. Aurrekoan, aukera garbian ez du asmatu, ez du behar beste arrotu pilota. Baina hau zabalera zuzenean jotako hau ikustekoa izan da. Eta gustatzen ari zaiten, Goiko. Bai, erasokor, ez, tantukin bihotxule, bikote oso segurue daukela aurrien eta agresibo dago eta azmeten dabil. Erra izan da. Venga, otra vez, punto a punto, al fondo. Vamos a hacerle, venga. Bat eta huts. Bat eta huts jokotan. Eta bat eta huts bigarrenean.
Gasteizko hogeta pilotalekuan izango gara, Andre Marizuriaren torneoaren bigarren finalerdia ikusten eta ematen. Eta Jokin Altunak jokatu egingo du bihar gaur goiz egin du probatxo bat. Ez du arazorik izan proba hori behar den bezala egiteko, ezker beso hori pixka bat behartu du ordu erdiz eta oso erantzun omen dio. Eta bihar han izango da Altuna Rezustarekin. Ezkurdia Zabaleta bikote indartsuari aurre egiteko prest. Arratsaldeko bostetatik aurrera han izango gara. Pilota zaila sartu du orain Tibol Baskek, atzera Nikolasek. Venga, chula. Ponte. Ponte. Sale, adentro. Errebotea Barandikarentzat. Goiko. Libre. Gainean. Goiko Ormabikoa eta tanto. 2 eta huts. Mucho. Erraz bukatzen ari da. Aukera gehiago izaten ere bai. Baina barkatu dago oso gutxi ditu kaldutako bakarrak. Eta asmatu gabeko aukerak ere zenbat, 2-3. Bai, gitxi, eta oso erazokor, ez bakarrik errematien. Tantuen zierbe, Marko Adurrera bajatu, aurreko pelotakada hori oso pelotakada hona izan da. Tanto izan alzan tranquilamente. Eta beste puntu batekin dago jokatzen Barandikan aldien. Behar hori handixau da ez, eta aukera gehiago eukitxe badabil, baina oso Iñaki Goiko txabon bat ikusten. Contigo. Ven. Tino, voy. Eso. Sale. Dentro. Desde atrás. Tuya, voy. Sigo. Electivo. Aire. Electivo. Etxeto. Pásale. Aire, libre, tranquilo. Mucho. Electivo. Venga, ahí. Hoy. Plato. Electivo. Errebote ingurutik, Baske. ¡Ahí tú! Electivo, venga ahí. Amabitik orain. ¡Sale! Eta berak errebotera. Barandika. ¡Voy! Bien ahí, venga ahí. ¡Libre! Pilotakada bizia eutxi Nikolas Etxeto. Electivo, venga otra. Aske amarretik errebesez. Ahí, si no. Pues si no. Goiko. ¡Arriba! Aurrean botea ginarazi, ongi moldatu da Nikolas. Electivo. Venga arriba. ¡Casu! ¡Aire! Está atrás. Ez du ezker orban sartu. ¡Libre! Eutxi Etxeto. Negativo. Baske. Ormabikoa txaparen gainean. Erdi-erdian geratu da pilota, baina txaparen gainean izan da. Eta horre Barandikak oso urrundik ikusi behar izan du. Bai, guzti zen gainau dago, ez? Pentsau dago Barandikak kortadia botako zela, barrure urten dago zuzenien. Baskek Ormabiko hori botata, tanto buena joan ikusan tanto itxeko. Justu, baina buena botata. ¡Ahora, ¡Buscaré! ¡Venga, Xavi! ¡Vamos a hacer! ¡Vamos, juntos! Eta Barandikak utxe egineko pilota. Buen saque. Perfecto. Lau eta huts. Hainkion esan duzu, urdinentzat oso garrantzitsua izango zela. Partida irauli ahal izateko bigarren joko honetan ganoraz sartzea, ez dute lortu. Ba ez, eta egize da Goiko on bat ikusten gauzela, tanto asko itzen da bilela, baina ez nabil ikusten urdinen partetik resistentizia handirik izan da egun, ez? Erraztasun asko dauzela moten
bitxaintzeate, goiko eta bazkei merito ikendu hori, baina urdinek pentsatot euren maiatik bastante azpitzik da bezala jogatzen gaurko. Libre. Eutxi. Los dos. Etxeto. Voy, venga, ahí. Ahí, si no. Erecibo, háblame. Erreboteko zulotik Eutxi Baskek ere. Etxeto. Ahí, Erecibo, venga, ahí. Sale. Ven. Barandika. Barrura, bote handia egin erazi, zehar, gol. ¡Sale! ¡Está atrás! ¡Aire! Eutxi. ¡Aire! Eta zaila sartu du. Barandikak txokora, ez du engainatu. ¡No puedo! ¡Voy! Eta gero Goikoetxearen errebotea bien tartera. Partida hasieran aipatu dugu, Barandikaren jarrera aldaketa eta erasorako grina handiagoa, eta baina Bien, seguimos. Gaur, Venga. aukera gutxiagorekin ere badabil, bere buruari ere gutxiago sortzen ari da Goikoetxea baino, eta gero dituenetan ez du asmatzen, txapa gainean mozten hasten denean ezin du ezker horman sartu, ezin du. Nik pelotari moduen normala ikustot, partidotik kanpo zeuzenien, jokoz kanpo zeuzenien, gitxia parte hartzen zunien, ez daukuzu punto hori, ez daukuzu konfizantza hori, jokaldi danak perfecto botateko, ez? Baina aktitu alde tipe ez dute oso puntuen ikusten. Sake erreztuen estabil bape presionetan goiko, Iñaki Reuteta doienin estabil peloti agresio topetan, estabil aukera horrek askotan zeuto pau diozuz, eta jokuen bezarte gehiago lortu diozu, Iñaki pare bat antzan ikusi gu amarko arte bajatzen, handik ez dugu ikusi hori ditzen. Orduen, jokoz kanpo dau, baina estabil bez geisha ditzen jokuen geisha sartzeko. Llevamos 10 tantos sin hacer ni una con esa pelota. Disculpa, Vamos, está bien, venga. No hay cambio. Seguimos. Venga. Sigo. Van a hacer Venga. Vamos. No debe cambiar. Beste pilota bat atera nahi dute. Urdinek. Badautzeko zerbait premio. Bai, ez dakitena pelota barri batekin euren bierrak lortuko itxu esan, ez? Azkenean esan dugu bazke geisha da bildo minetan, geisha joten dau, eta dominaute jokatute ez dakit lortuko da bene eurek nahi da bene. Vamos, háblame. Si no. Voy. Erecibo. Venga, ahí. Erreboteko zulotik ongi. Urtu ongi Itxaron eta Eutxi. Erecibo. Baske amaikatik. Libre todo. Los dos hablando. Búscale. Aire. Goiko. Venga. Sartu egin da, Ormabikoa ez da berak nahi beste zabaleratu, baina hor ere aukera garbian huts egin du Barandik. Eta oso kortada txarra botaz gainera. Libre todo, corta. Baske. Moztu. Bikain etxia, bikain oso ongi. Eta batzuek falta duten konfiantza beste gainezka. Tigolek egin dituen jokaldietan asmatu egin du. Egin duen Ormabiko laburru da, orain bien tartea moztutako hau. Aquí. Iñaki. Askoz gehiago jokatzen ari dira. Orain arte aurkaria birrindu egin dituzte. Eta bigarren grupoa badoa. Pensaba que se había roto. Pelota barriz ez du ez da lortu. Ikusi egu, Baskek segizen erakutzi hotzen lepue Etxetori. Etxetok ezin izete Goiko ikendu. Eta Goiko rematera pasau da. Ez dago asmaukazu honetan, baina gero Xabik kontra eraso oso txar bat indau eta segitzen galdu puntu eta. Ni bentzetot, hemendik aurrera be,
lan oso txarrak egutxuela partio honi buelta moten. Negativo, esta. Goikoetxea. Venga, Xavi, venga, venga, venga. Aire. A los dos séptimos. Ven. Voy. Voy si no. Séptimo. Aire, si no. Eutxi. Voy. Goiko. Bederatzitik. Voy si Langile. no. Sale. Eta Altsu. Voy. Libre todo, está dentro. Amarretiko aske errebesez. Sale. Edarra. Dentro. Voy. Bien. Aire. Aquí, aquí. Ederra hori ere. Ederra hori ere. Gora. Barandikak. Azkar esan du Antionek, baina bai, goian izan da. Japan. Eso. Zazpi eta bat. Bai, eta Xabi be gaurkoen asko gabiz ikusten rebote asko fortzaute. Eta hor, minez eitxez aparte, aukarizek entzi oso batxa da, eta holan ez da bape berretza partidu irabazten. Otra vez. Venga. Gero eta makurrago gauzak. Gero eta aldatx handiagoa aurrean. Sekulako penditza une honetan. Barandikak eta Etxeto. A los dos, Contigo. sígueme. Ven. Contigo. Aire. Libre. A los dos. Si no. Libre. Etxetoren pilotaka da horrek asko behartu du baske. Bote handia egin eta ezin bidartarrak. Nik beste Iñakik sartzeko modu neukida dela. Errepikapen honetan ere ala dirudi. Bai, gero ikusi bera gestu ditzen. Zuzenien pentsau gainera sartza zoiela, baina Hori aitortu dio. eta esautze, bai. Nirea zuen. Nik beste igual pentsau da belatzera gongo zala baske, eta bueno, esan dago. Berantzako erretzeu da, baina Iñakik horre bote korridora bizi osue jokatu dago. Eskuma ze pauso bat atzera monda bote korrido sartu eta emotera hor ez zeuken ezela barazori pelota hori sartu. Objetivo, venga. Aire, libre. A los dos. Go. Aire hay. Ven, sigue. Venga, vamos. Go. Voy si no. Venga, bien. Askitik ies egin dio pilota horrean. Askeri, Beno! Bi tanto segidan egin dituzte bintzat. Sin miedo, Bai, ongoen gorputzera sartu dago, ezkeronatik asko urten da pelota hori. Venga. Vamos, Tibo. Puntatik barik, sakutik sartu dago izan egun eta ezin izan dago pelota hori gatu. Si no. Atzera Barandikak. Venga. Libre. A los dos. Etxeto. Ven. Voy. Venga, bien. Dale, ayer. Aire. Venga ahora. Aire, Tibo. Venga, arriba. Aire. Barandikaren errebotea. Voy. Erra, Bien. Ya, Tibo. baina antxezekoen prest. Libre todo, si no, aire. Ya, Tibo. Lapurtar gaztea. Go. Beste lapurtarraren errebeska da. Elkarrautxineirik bi atzelariak. Aire. Barandika sartu da, bederatzi tarditik eutxi. Venga, libre, de lado. Mehatxuka, baske. Bai, begira diaz horre, esatute, nora zoiez. No veo. Perdón. Ven. Ongi pumpagoran. Cuida. Ya, Tibo, ahí. Hora, Eta gora alde egin dio bai. Lau eta zazpi. Beno, ea partidan Seguimos, ¿no? Venga.
sartzen diren gauzak pixkatxo bat aldatzea lortu dute, gauza ikaragarririk egin gabe. Baina tira, bintzat 3 tanto segidan egin eta bigarren joko honi kolore pixkatxo bat emateko gai izan daitezkela uste izatekoa da. Bai, lan pizkatin gabe, zegoen Xabi ikusegu tanto honetan behatzen kuadrora bajatu da. Batez begoiko joko eskanpolaga bizkat eta berri bazkenea katxa heltzen da, eta bueno, barrio pelota barrizatako dabe. Esto hori zengo ala euren ez duen Iñaki joko eskanpolako eta berri bazke aspertzen da, eta palo bako, edo gorako, hori dominio bierra zaila behartu bako akatzen bate atetotzegun eta nervioso ipintzen azten da. Arandika sake ateratzeko Lo mismo. Nueva. Venga, ahora, Vamos. Libre. A los dos. Ven. Tuya. Goiko. Moztu, ongi Berandika, zer orman sartzerako. Abajo. Busca. Eskuinez errebotea. Ven adentro. Etxeto, zulo handia dagor, baina txapara joan zaio. Lekuzkanpo harrapatu ditu. Urruti zegoen Baske eta Goiko ere urruti eta zabalean. Zulo handia zegoen baliatu beharrekoa. Bai, hona izen basan tatuen izango zan, baina txapia jodau eta tantu egorri eta, bueno, ratxia apurtu bajako edo gero jarraitzen da. Gaurko bigarren partidako atzelarietako bat harrapatu du lehentxeago Janire Fragua lankideak. Ari aurre egingo dion zezena orain Janirerekin, Jon Zabala. Berarekin gaude bai, Gabon, Jon. Gabon. Bueno, zelan ari zara lehen partida ikusten, batzuek esan dute sustekoa edo izaten ari dela, zuretzako zen muzdoa? Bai, no, pentsaban ere partido gogorra izango zala, ikustxe Barandika etxeto zelago nivelin egon dizen aspaldi zen. Baina, bueno, Goikotxea oso ondo dabil, Baske seguru da horre bitxipe ondo jogatzen babe, pareja gogorra di. Horiek irabastea behar dute final erdietara igarotzeko, zuek moduan, Beazkotxearekin arituko zara gaur, zenolako partidua espero duzue? Bai, gutzate final bada, kontradizio modun, da ni pentso partido gogorra izango gala, klabi pelotetan egongo da. Pelota motela komeniako guri, ia hoxe topeta geure guztoko peloti eta horretxaz aurrera. Seguro Gernikako finala egutegian gorriz markatuta daukazula, oin arte urteko bi txapela jantzi dituzulako. Bai, Gernike aparte plaza hona, gaina tioaz jokatze dut, se supone beran atzenengo urti dala, eta guzteko baten beraie laguntzie, txapel bat azerreti dago beran herri zen. Bueno, ea lortzen duzuen, mila esker Jon. Ojalá, eskerrik asko. Ea lortzen duten, bikote handiak dira biak. Lehen Antxonek esan du, erkia galekerika izenez beldurra eragiten duen bikotea dela, alaxe da bai. Elkarren artean kimika ona dago gainera, aurrez ere erakutsi izan digute eta ikustekoa izango da bigarren hori ere. Bai, ez di alperrik iazko txapeldunek. Iaz berakutsi bene bikotu zoan haitzen da bela eta aurten bezeguru erakutziko da bela. Zortzi eta lau. Bakea Goiko katerako du. Begira hortzen olako jauzi egin duen etxetok. Jendetzak aurrere Gernikan. Jendea erantzuten ari da aurrekoetan bezala gazte asko gainera. Bai, eta leku askotako jente asko. Naparrutik be jenti etortzen da, iparraldeko batzuk be ikusitzuaz. Eta ez bakarrik Gernik eta hemen inguruko jenti, kanpotik be jente asko.
Voy, aitu ya. Badakizue Winter Seriesen finalean zer gertatu zen, jende asko. Aire. Sartu nahi eta ezinean, sarrerari gabe, finalerdiak gauez izango dira. Hilaren 13an, eta finala eguerdiz izango da 16an. Abajo. Sarrerarik nahi duzuenok, Mugi. Eta azkar. Mugi. Atzera Barandikak. Aire, Tibo. Venga, ahí. Sale. Pásale. Ven. Está fuera. Nicolás, begiratua, bien tartera, ongi basket. Vete atrás. Mozgeratu zaio, eta goralde. Bederatzi eta lau. Zazpi eta batekoaren ondoren lau eta zazpi. Berrestea lortu dute, baina aurrera doa dira. Venga, aquello. Berdintxu. Vale. Dira oraindik ere. Lehenean Venga, una más. gora berandirik gabe. Lo mismo. Una más, Bai, eta bazke oso seguru momentuz, oso ondo erantzuten, eta berak faietan ez badago nik entzatot ze eta haue borri ziren dejo iziko da lazkenien. Ormabikoa ongi. Dira. Partidaren hasieran izan du. Sake errestoan egindako tanto bat, geroztik denbora asko pasatu da, baina polita. Venga, hay que seguir. Hasta Bai, eta terminar, va. bihan ez honetan nik hau faltan botaten izot, ez pizkat. Bintzete goiko presionau pizkat, hiru pasa pestotata itxule lehenengo setien, jokatu horrekin pizkat, pare bat zakera sartu. Naitxe pelota txarrak izen, sartu eta abisu emon, sartan hori eta argi bili, zozer ezberdin etopau dintetze, pelote guen ez tabize zebe lortzen eta, hortik tantu itxitopau, edo aurkari izan hor, baiue topetie, interesgarri zizen gintzake eurentako. Ahí. Nativo. Ahí. Venga, ahí. Etxeto. Venga, Tibo, aguanta ahí. Hablando, Voy. Atzera. Bien. Tibo. Venga, No. Tibol basket Dale. ezin eutxi. Vamos, ahí, Sei eta bederatzi. ¡Ya! Hiru tantora berriz ere. Ez dute erabat joan oraindik. Venga, ahora. Ordaz, distantizia baten, apurra gauzak ondo inezko, eta aurkarizek pixkat bajatu ezkero, gainen dauzela. Errebesa ez atzera goiko. Baina zakiek entzen espozu eta tantu itxe motzue, gauzak asko zailtze batzuz. Hale ikusgarria izan da, Bai, oso ona, horre goikok ez da upakatzen. Lehenengo zaki ezartu da, jokaldi bardin itxafunda eta kanpora jugako, baina ja, Urexe? oine... Galdutako bakarrarekin, pentsa. Bai, hase. Partida osoan jo duen lehen da biziko pilotaka da. Galdu du, geroztik ez du galdutakorik. Hori da, geroztea konfiantzia hartu da, oso enkantxaute da, jokun asko sartzen eta bingoen ikusi dugu, ez? Zelako ondo moetxoen jokaldi hori. Anerako dago, goiko. 10-6. Nuestra.
Barandika, errebesez, atzera berak ere, Baskek iritsi eta jaso. Beste aukera bat Xabirentzat. Txapa. Txokoan pausatzera joan da eta txapara egin dio. Baina tira, hor ez dago zer esanik. Ez, bintzet, tantu eto pau inda, junin da, bile, alegin duen da, ez dutze ondo urten, bueno, ez dutzu beti ondo urtetan. Lehenengo jokaldi zehatzera, Baske oso aurrera zoien da, ondo bota dau, baina, bueno, ez da lortu txik-txak hori eitxie, eta hori biharri nien be oso ondo topau dau, baina, deja hori bera joako. Egisa ez da bela engainauka horretan, Iñaki ez, eta buena joga gambe, igual helduko dakola, baina, bueno, bintzet, tantu eitzen alegindu da, tantuan bile junda, eta aktitude erasokor hori erakutsi dugu bintzet. 11-6. Tío. Cuidado, si no. Desde atrás. Venga. Baske. Ponte. Txula. Ui, Desde atrás. Ez da heldu. Gero, jauzi handia egin. Vamos. Venga. Eta aleginak egin ditu, baina ies egin dio pilota horrek oso behartu eta iritsi baita. 7 eta 11. Venga, vamos. ¿Qué es la viva? No. Tuya. Libre. Voy. Háblame, Bien, Nico. venga. Atzera Baske. Libre. Erra. Tuya. Goiko. Atzera. Mucho. Eraman Nikolasek. Zaila jaso du. Aire. Ongi Nikolas. Goikoren errebotea. Barrura indarrean, ongi aurreratu da Nikolas. Edarra. Beste errebotea bat Goikorentzat, baina egoera zailagoan. Jaitsi! Oraingoan oso arro, aurrekoak etzaizki ongi irten eta Ona. barruan eta tantoak horre. Justu, baina ona. Ozta bai, baina barruan izan. Bueno, Nikolas Etxetok defentsan lan handia egin du tanto honetan. Eta berriz ere distantzia handiarekin harrapatu ditu gorriak. Bata bestearen gandik hemen txeuzue. Baina aurrekoetan gauzak etzaizkio nahi bezala irten eta konfientza pixka bat falta izan du. Bai, eta gero ez dakit sentiduan behartute jokaldi hori botatu zer, zain egon da Goiko, no se, kenduko paretik eta Goiko gauza tranquilartutxu, betera 9 bada, eta bueno, denporea pixka, segundu erdi bada emotze beran atzelari zai bai aurreratzeko, eta gero Txeto ikustu oso desesperautea biela, eta oso korta da, eskasa bota da. Aire. Goiko. Aire. Sale. Abajo. Tuya. Pumpa goran, errebesez, ongi Etxeto. Aire. Bai, arriskutsua zen. Barandikaren Ormabikoa, ongi gurutzatua. Ezker Orma joarazi, eta bikain zabaleratu du. Zortzi eta 12. Eta hori da, inbida bena, ez? Tantu etopau, jokaldixe bota, gainera aurrien Goiko dauke. Goiko ja, kuso gulen berrota bi urte daukez, kriston armarixo zarra da, mobitzia geixak osteteako, eta Goiko ikitxien osteteako zan aurkari zedia errematatzaile. Alegin du, topau, ez tozutana tanto ingo, baina, bueno, bintzete desedoso sentido arazi, eta tanto zuzena inezarren, ba, bueno, zeharkabe topaulik ez tantu, Goikori Vete atrás.
ajeak eta ezinak bistaratzeko mugiarazi egin behar da, hankageldian oraindik ere kolpez eta besteak ez bezalakoa da. Eta hori lortu beharra dago, edo lortzen saiatu ederen, eta gaur gutxi egiten saiatu teken hori iruditen hori geratzen nahi. Bai, hori da, oso goiko eroso bat ikusten gabiz. Gaur ikusten da bera dala kantxako erregi edo, esan dugun orkestako zuzendarixe, ez? Estabil pelotian atzetik, bera dabile eroso gogatzen, aixia alde dauke, nahi da benien pizka punto bat sartu eta irula utantu itxu oso eroso dabil, eta hori da ebita bigune, ez? Deseroso sentido arazi, ez da izela zain egon da izela alerta, osta, pipareta gota uste, dejadi botako uste, oso zer, baina oso eroso dabil jokatzen gaur. Etxetok galdutako azkenengo hori ere, zazpi galdutako ditu. Ahí, Estivo. Venga, aguanta. Barandika. Ahí, Estivo. Venga. Erreboteko zulotik ongi baske. Ahí, Estivo, venga. Aguanta, tranquilo. Xabi. Seizik. Eskuma zerrebotea zen saiatu da, indarra emana izan dio, eta bertan geratu zaio pilota. 14-8. Beno, Hay que terminar, sailkatu egingo dira, baina ez multzo buru. Eta emaitza honek, bueno, gauza, oraindik partida ez da amaitu, azken tantoa falta dute, baina oso alde handia dago, tanto bakarraren faltan, eta handia litzateke, baina azkenean gorriek beraien nagusitasuna berretsi eta garaipena lortzen baldin badute, multzo buru Goikoetxea eta Baske sailkatuko dira, multzoko bigarren Barandika eta Etxeto, eta kanpoan geratuko dira, finalerdietatik kanpo, Sormaetxea eta Aiman. Onpagoran hartu Etxetok, baina orain ere. Dipar eta albotigo zer botata eman hor, baina... Hau ez da, guk ezagutzen dugun Etxeto. Libre. Contigo. Aire. Moztu Goikok, ez du ezker orban sartu, atzera Barandikak. Kanto. Barruan, ongi, zaila sartu du. Eta gero txutxaka, luze xamar, baina ongi. 9-4. Kanto hau ere, celebrea izan da Etxetoren aldetik. Baina tira, eurentzat azkenean. Bai, nahiko, publikoantzat tanto ikusgarri izan da, ez? Eraso bat amendik, handik, posizio aldaketa asko da, tantuek urdin egin dago azkenean, partidu gaurrera jarraitzen dago, eta beste pare bat tanto bintzatolak gutxitxuen. Luzegi. Venga, Busca. Luze. Eta hau ere luzegia. Bueno, alaxe amaitu da partida. Modu bitxien.